Uharte Arakilen gaude, ur deposituan, eta ur depositu honetan beste batzuetan bezala, biltzen da ura herritarroi hornitzeko eta ur hornidura emateko. Zer duen berezia ur depositu honek? Bi iturbidetatik hartzen duela ura eta aldi berean energia sortzen duela. Bietako batetik, orain dela 5 urte, arazo bat genuen ur presioagatik, eta ur presio horrek eragiten zuen amiantozko hodiak lertuarazten zituen. Orduan, aldatu beharra zegoen, amiantoak dakarren osasun arazo eta alde hortatik aldatzeko arazo horiengatik. Eta aldatu ondoren pentsatu zen presio horrek berak sor zezakela energia. Eta horrela kokatu genuen turbina txiki bat energia hori aurrera emateko. Aldi berean, proiektua aurrera egin ahala, goiko aldean, depositu goiko aldean, kokatu ziren eguzki plakak. Eguzki plaka horiek ere laguntzen dute energia horren sorreran. Sortu zen eguzki eta turbina edo ur instalazio hori, horrek ekarri duena izan da 25 kilobatioko instalazio bat, eta horrek sortzen dituen kilobatioak izango lirateke 20 etxebizitzetako konsumoa edo urteako konsumoa hornitzeko. Ze suposatuko luken ekonomikoki? Urtean 21.000 euroko eguzki edo argindar sorkuntza urtean. Orduan, onura hori ekartzen du, txikia da, baina aurrezten dugu argi energian. Batez ere, menpekotasunaren aurrean, aurreko instalakuntza bada, eta menpekotasun hori gutxiagotzen du. Hornitzen du herriko argiteri, itxesiko argiteria, auzoko argiteria, eta itxesialdean dauden 3 eraikuntza, udal eraikuntzetako konsumoa. Bai gerilekoa, monjetxekoa eta beste biltegi txiki batekoa. Inguru natural batean gaude kokatuta eta garrantzitsuena da errespetatzea inguru natural hori. Orduan, naiz eta sorkuntza hori garrantzitsua izan, udaldean eta lehorte handiak daudenean, beti mantentzen da kaudal ekologikoa edo turri hortatik hornitzen den erreka beti izango du ura aurrera egiteko. Ez da gure onurarako bakarrik, baizik eta han dauden animaliak eta bizitza ere mantendu behar da.